Kaixo, bideo honetan errepasatu nahi dut zuekin zer dien triangeluak, zeintzuk dien bere ezaugarriak, bere definizioa eta pixka bat gaia aurkezteko. Triangelua beti izango da planoko superficie bat, hau da, superficie laua da. Eta horretaz aparte itxita dago, ez da geratzen irekita. Bere aldeak hasten baldin badia aherpinan, bukatuko dira ere bai aherpinan. Hiru alde ditu, zuzenkiak, eta hiru alde horiek elkartzen dira erpinetan. Erpinak izendatzen ditugu larriz, A, B, C izki larriekin edo maiuskulak, eta aldeak, zuzenki horiek izendatzen ditugu sez eta minuskulak, A, B eta C, hemen agertzen diren bezala. Begiratu ere bai nola den bere nomenklatura, hau da, bere elementuak izendatzeko modua. Adibidez, A erpina baldin badaukagu, maiuskula, bere aurrean dagoen aldea A aldea izango da. Hau ere gertatzen da, C erpinarekin bere aurrean egongo da C aldea. Eta baita ere B erpinaren aurrean topatuko dugu B aldea. Gogoratu propietate hau angeluen arteko batuketa beti izango da 180 gradukoa. Zalkatu ditzakegu triangeluak bi modu ezberdinetan. Alde batetik, zelka ditzakegu angeluen arabera, eta adibidez agertuko da triangelo zuzena, nun horietako angelu bat, nire kasuan C angelua, angelo zuzena da, 90 gradukoa. Zuen kartaboiak bezala. Ditugu bi kateto, A eta B, horiek osatzen dute angelu zuzena, eta nire kasuan C aldea hipotenusa da. Beste aukera bat, sailkapen honen arabera, izan daiteke triangelu zorrotza. Angelu guztiak, angelu zuzena, baina txikiagoak dira. Eta azken aukera, sailkapen honen arabera, triangelu kamutsa da. Horietako angelu bat, nire kasuan A, hemen ikusten duzen bezala, 90 graduko angelua baino handiago da. Noski besteak izango dira zorrotzak. Beste sailkapen bat izan daiteke aldeen arabera. Adibidez, topa dezakegu triangelu aldekidea edo erregularra. Triangelu hontan alde guztiek edukiko duten neurri berbera. Baina baita ere angeluek neurri berbera edukiko dute eta beti izango da 60 gradukoa. Sailkapen hontan aurki ditzakegu triangelu isozeleak. Horietako bi angelu berdinak dira, nire kasuan C eta B, eta noski beste angelua, nire kasuan A, ezberdina. Eta horretaz aparte, horietako bi alde, nire kasuan B eta C, berdinak izango dira neurri berberakoa. Eta noski beste aldea A ezberdina. Eta azken aukera izan daiteke triangelu eskalenoa, nun alde guztiak eta angelu guztiak neurri ezberdinetakoak dira. Beno, edozein galdera baldin baduzue, galdetu lasai. Eskerrik asko.